Askatasun berri horrek guri ez zigun eragin. Nola zeinak beti izan duen aukera, eraikitzea kaiolarik ederrena, aldarria egin zion berdin ustezko askatasunari. Musu trukirri barre bat orkanpoa, lapurtzea bazen. Ta hemen ordea musu bakoitza berdin, zeinen garestiren. Oroitzen nola itxi zituzten herriak, inor inondik inora ez joateko asmotan, inork ez du bizi izan dutena, hainbat mugalari. Orogerrik intzaizkion esperoa, inoiz libratuko gintuen botikari. Hemen espero azkain beste izanik, ez da sendagairik. Eta zemerke izaten den askatasun hitza zenbaiten ahotan, eta ze garesti den hitz bakoitza gure 40 minutu hotan. Zomorro hura iritsi baina lehendik, legez urruntzeko bazuten aitzakirik, nonbait usatu genuen maitasuna armaren pareko. Etzen alarma goeraren beharrik, ordura arte kiditeko naiz eta larri, kaleak gainezka jartzen izan berriz, elkar maitatzeko. Eta zemerke izaten den askatasun hitza zenbaiten ahotan, eta ze garesti den hitz bakoitza gure 40 minutu hotan. Jakin gutun hau gaur idazten badut, dela badaezpada biharrik ez banu, aztura besoak urrutzetan gaitu. Berriz dutakoan denbora soberan, iluzteko errotikan atzoko gainera, kolpele horra nahiago dut aukera. Oroitzen nola besarkada simple bat, ez den izan inoiz horren simple guretzat. Idoia? Idoia? No? Bai, ja. Idoia? Etortzeko? A ver, Baina azteagoa azteko? A ver, azkeneko buelta, oitxe dago ba. Boste egun eukiztuzu, boste egun, orain, azkeneko momentuan. Relajatu, relaxatu.
Mesedez, bantxe ikusten da egokien, Bai, baina hau bukatu da. Nola bukatu dala, baina zazpiterdietan gelditu ginen? Oantxe, hasi egin beharko litzatek, ez da? Bai, ez, baina bukatzen da, bukatu da, hasten da. Ez dakit nik nola di joan hau, bueno. Hau bukatu da, ekitaldian izenburua da. Bai, hori, gujarri genion eta. Baina berandu zatoz. Bueno, berandu nator, ez justu nator. Bueno, hasiko gara... Justu. Pulamentuz? Bai, hasiko gara, pulamentuz. Bueno, Baina ikusi nahi zuen zer erosi duan, ez da, bestizuet erakutsiko. Baz pare. Ez, utzi gauzak. Bueno, bai, venga. Bai. Listo. ¿Está? Zer dice, profesionaltasuna, oantxe? Bai. Bueno, ja. Claro, gero, pentsatuko dute, ez garela profesionala... Nola ez ez? Ez dugula gure lana serio hartzen. Serio? Guk ez dugula serio hartzen? Txura pixka bat ere, eman behar dugu. Ikusiko ez du orain. Bueno, arratsaldeon guztioi, eta ongietorri bukatu da amaiera ekitaldi honetara. Bai? Mirari eta bi, hementxe daukagu, Mirari Martiarena, eta ni... Bai, oxe, eta ni Idoia Torregarain naiz, eta oso pozik gaude, behar, nahi itxaluak, gero. Bai. Basai. Bueno, oso polita da, zen nahi oso pozik gaude, zergatik, bueno, azkenean lortu dugulako Durangoko azokan, bueno, egitarauan parte izatea. Bai. Eta nola? Eta bukaeran gainera. Bueno, triste ere bagaude, baina laster hori dana bukatu egingo da, eta urtebete pasaberko da, ezta? Eta horrek ematen digu, pena, baina poza ere bai, Bai, eskerrak eman aizkiogu Gereiaga elkartari, bakurekin kontatzeagatik. Eta konturatu gara, bukaera ekitaldiak azpibaloratuta dela, eta guk, ezakit, espero genuen medio gehiago. Karo, katxe gehiago, ez da? Hasieran dana da, ez da, dana da, argia, fokoak, etortzen dira prentxaurrekoak, zenbat jende etortzen da, ilusio horrekin, planifikazio horrekin, batzuk agendan apuntatzen dute dana, ez da, ikusiko dut hau, hori, bai, baina gero, astea erreza da, hori erreza da. Hemen zaila dena da bukatzea. Eta ongi bukatzea. Eta hori behintzat lortu du, ez da? Aurtengo Durangoko azoka. Hortan asmatu dute. Hortan asmatu dute. Hasier ekitaldia ez nuen ikusi, baina hortan asmatu dute. Hortan zalantzarik ez dugu. Bai. Eta baita ere, zegun politi izan zen abenduaren 8. Bueno, abenduaren 8 ikaragarria. Abenduaren 8an, estenatokian guk egin genuen gure emanaldiaren 3 emanaldi. 3. Gutxitze egin da horri buruz, Bai, bete zen. Gutxitze egin da horri buruz, eta hortxe egin genuen stand-up komedi. Bai, mirari, a ber, haize asko hartu dezu, jetxi, stand-up komedi, utzi hori Antion Telleriantzako, utzi zazori, seguria da binakako bakarrizketa, hori da gurea. Hori ere, bai. Baina, bueno, gure buruari importantzia ere, hori ere, ongi etortzen da, bale? Nahi zuen bezala hartu. Bai. Eta, bueno, eskerrik asko baitare, zemat esker Gereiaga elkartea, jauna, gainezka, estanda, baina eskerrik asko urtero barrenkale antolatzeagatik. Bai, asko estimatzen dugu kale hori, Inork ez dakit inoiz zer dagoen, baina, izu, lasai paseatzeko eta lasai goteko arnazgunea. Arnazgunea da, arnazgunea. Indarrak hartu bildu eta, venga. Bai, hori dela. Hori. Eskerrik asko. Bai, eta zer ez den gertatu aurtengo edizioan, denetatik egon da, Denetatik egon da. Adibidez, Kataluniarrak etorri dela, eta ja, maia jarri dute. Kalkulatzen dut, hemendik 5 urtetara, 30-40 behaiena dela. Hombre. Ojo, horrekin, kontuz, Kataluniarrak horta abila dia. Zer gehiago, gaur goizean, aizu, Japoniar geografo batek itzaldia eman du. Zeizentzatan eman du azkenean. Gazteleraz, Japoniarrez eman du, no? Mira, hori ere? Japoniarrez, hemen. Geografia. Bai, geografoa. Zertaz hitz egin du, ez dakit. Berak igual. Azokaz hitz egin du. Gero, berze ikusi dugu adibidez, taroka. Norbaitek baldaki zer dan taroka. Zera jakingo dute. Beraiek ez dakite, esan digu, aitortu digute, ez dakigu zer dan. Ez dakigu, baina izu, baina negozioa indute, ikaragarri negozioa. Eta gero nik usten dut, ikusi dudala baita ere, bat baino gehiago, zea, bizi baratzeko eta Jakoba Errekondon letxuarekin ensaladare egiten ikusi detela, baten. Ikusi dut bata besteakin da bestea pasa. Eta nola, ez tradizioak ere hor jarraitzen dute, ez pentsa berrikuntzak baino tradizioak ere bai.
Totiren hilarak hor zeuden. Bai. Hor zeuden, eta oso ondo, baina hor iskinen jartzen duzue. Oida, estrategia. Talera ja bizka bat egiteko, ez da? Ongi pentsatuta dago. Eta baitare azpimarratu edo aipamen berezia, sari berezia, bulego, zetak, gatiburen hilaretan egon diren guraso guzti hoientzako. Euritan dantzan. Hoietan. Bueno, hortxe. Seme alemen gatik zegin behar den. Zer egin behar den, Gazteak aguantatzen du. Euria aguantatzen du, baina ja zarra, humedadea eta hola ezurrentzako ez da baina hortxe egon dira, Eta hor, eta gero, besteak esan duzula. Bai, eta gero sehaskekin da biltzen diren... Aurkitxuekin. Gurasoiek, oiek, Paris-Dakarrera zuzenean. Oiek. Paris-Dakarren, zemat komeri biltzen ditun. Bai, ikeragarri, mirari. Eta zuri zer gustatu zaizu? Nei? Gehien, Durangoko azokatik. Zea, Valentinoko bokadilloa. Bai, mirari, baina, a ver. Kriston goxeak egon nintzen. Ongi, Kriston goxeak egon nintzen. Eta goxeak genuen, eta ongi, baina... Zer? Esaten dez programaziotik. Programaziotik. Eta gure ekitatik kenduta, gure estanda. Gure estanda. Bai, kenduta. Oie, zer gustatu zaizu gehien edo, zer? Niri gehien gustatzen zaidana agenda, sinaduren eta agenda hori. Jarraitzea, zein dago sinatzen hemen. Joan, arriskutsu xamarra ere bada. Bada. Zezu, zazpitikan amaikara, pasaretzak ez du hemen egunak, idazle batekin hasi, musikariak ezak atera gabe. Hemendik atera gabe. Bai, Euskaldun bat, Durangon sartu eta pasadezak boste egun, sinaduratik sinadura, hori grabea da. Ze gustatu zen. Bai, baina horrek gogorazi dit beste gauza bat. Zer? Ez dute da Durango bihurtzen ari gure Las Vegas? Bai. Hemen zalantzagu hor botatzen dute, Bai. Ze sartzen zara, ez dakizu goiza da, gaua den, txundituta gelitzen geha, argiekin, soinuekin. Kara, ikusten dugu idazle bat, ikusten dugu musikari bat, ikusten dugu artista bat, ikusten ditugu danakora, eta karo, gu txoratuta, eman autografo bat, abestu jazu, selfie bat atera, osea, zer da hau ez da, nik uste, eta, konturatzera orduko zer gertatzen da? Diru asko gastatzen zula. Zosi gabe. Bai. Zosi gabe, eta bizuna ere bai, osea, dana... Orduan kontuz horrekin, kontuz horrekin. Batek baino gehiagok, aionan erentziare gastatu du. Bai, batek. Esan diazu zer gustatu zaidan gehien, ni zalantzari gabe, eta hemen gaudela gainera, probestuz talaiako aurkezpenak. Talaiako aurkezpenak, ikeragarri, iruditu zai, ze jende interesgarria, ze gai politak, ze jakitu, ze intelektualitatea daukagun Euskal Herrian, hemen txebilduta. Bereziki, gaur bi egin dituzulako, bi aurkezpen. Hori ere egin du, bai. Baina, bai. Eta esertzeko leku egoten delako, beti. Bai, batez ere horregatik. Hortxe, bueltaka eta sartzeza, eta hemen bintzat esertzea, badaukazu, deskantzatu egiten duzu. Bai, hori da. Gero, niri gutxien gustatzen zaidan gauzetako bat, zeten ez da politxe izango, mendena pelotetxeko ez gauda. Bai. Kritikak ere egin behar dira. Erdikaldean sortzen diren euskal borobil tradizional horiek, zirkulo horiek, hitz egiten. Gainera, diametroa zenbatekoa, gutxinez 2 edo 3 metrotakoa bai. Horrela, ez da, eta dana borobilek? Gero, ez dago, ongi guk esatea, guk ostegunean hemen kristona montatu genuen. Hori ere egia da, baina hortxe, dana, bai, eta zen moduz, ongi, eta danak hemen dikan, ezin duzula pasa, ez da. Gainera izaten da bilgunea, ez? Aspaldi ikusi ez duzuna, ez dakitze, ezagun asko, hemen elkartzen gara. Oso polita da. Bai, eta gero baita ere egin genuen lana, gure buruari importantzia eman. Bai, hori, bai, zeren. Beste proposamen bat. Bai, nik uste hemen zaudeste arduradunak, ez da? Bueno, baku ibili ginen, ostegunean, 2-3 ordu libre genituela, estandetik estandera. Idazle, musikarik, eta zer moduz ez dakize, hola, txaketa urdina eta gorriarekin, eta denek gauza bera galdetu ziguten. Gerediak jarri zaituzte? Animatzeko. Eta jute ginean, eta zer modu zaude? Nekatuta zaude, zerbait berdezu, talo bat, ez dakizen, zer moz, fizio bat behar duzu. Tendiritisa. Hori da, orduan, gure proposamena datorren urterako, oso ongi dago, hautsenea, irudienea, oso ondo, baina gu behar dugu humorenea. Baita ere. Behar dugu, gu izango gara, zuzendariak, gu izango gara, lasai, animatuta, eta, mira, ojo, hemen, hori, gu izango gara, guk egingo dugu programazioa,
eta poz-pozi gaude, eta, bueno, nik usten dut jain pozi gaude, ez da? Bai. Mirari, ez dakit, sortzailenago. Sortzailenago, ez Sortzaile. que, da, etorri Durango eta sortu, iten duzu, sortu nahi gabe, sortu, eta, guazen bertso bat botatzea. Ze. Venga, bertso Ze bat. bertsoa, guain. Bertso bat. Datorren igandean za Euskal Herriko Hoi ba, txapelketa ba. eta gu hasiko gara hemen bertxotan. Hori, ba, ikusteko guk ere, hemen eukitzeko eskaparatea. Bertso bat. A ber, baina izan beharko luke, Durangon izan eta positurrega, lortza baten bat, zagit, Aitor Bizkarra lehen ikusi dugu, berakan. Gu, baina zu dakizu hautsa doinuak eta hoiek. Zein aukeratuko dugu? Lotxe emateite, baina... Ez, venga, esan. Zea, sarri egina. Hori zein da. Lara, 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 lara. Bai, txekula bukatzen ez da noi? Ez, baina bukatuko dugu. Bukatu behar dugu, ze bukatu da, ez da? Bukatu behar du. Bueno, orduan bapatean hasiko gara puntuka? Puntuka, ofiziotan, venga, puntuka. Puntuka Ni zer dakit. Bai, zortzi bertxo osatu behar demen. Ez, bueno, azte naiz, Ni azte naiz, eta zu jarraitu, Venga, ba, Bapatean, Bai. Hola, etorri nahi, venga. Durangora etorri gara, oso urdurita pozez. Bete nahi genuelako, azoka osoa humorez. Lotxa guztia galduta, eta betaurreko morez. Euskararekin jolastuz, eta euskaratik barrez. Landako ahotsenea, tasagu ganbara betez. Irudienea eta eszenatokia errex. Azoka eta mundua, jartzeko guztiz aldrebez. Zuen eskuetan dago, ez tanda egin edo ez. Zuen eskuetan dago, ez tanda egin edo ez. Bueno. A ver. Ba, nik ezaten dut, Bueno. Finalerako gaude. Bai. Finalerako gaude. Suplente, ez? Bai, Bueno, baten mal lesionatzen bada. Bai, oida. Sartuko gara. Aneongo behan, zan, Bai. Bueno. Nik, ala ere, Bai. ongi, bertxona ongi atera da, baina ongi atera da. beste bukaera proposamen bat egin diot, eta idoiak ez diton hartu, eta esan egin goet, baina nik nahi nun kantatu, funtzioan kantatzen zen, bukatu da, eta nahi nun, peña prepara zetortzea trompetakin, baina ez diu eman denboa, ze posterrak firmatzen zeon da. Ez. Baina nik usten dut hemen, hori, azkeneko minutuak geratzen dira, ez dakizen bat, baina ja, atzera kontua hasita dago, eta egia da, bukatzear dagoela, baina gure bihotzean urte osoan, ez da, Durangoko azoka. Eta egia da, bintzat, jarraituko duela, beste ekimen batzuetan, ez da, nola izena du, zu non, han, da. Hori da, eta gizu liburutegi, ze honde ikasitxegun gauzak, Antxe, beste egongo dia liburu dendetan, hainbat aurkezpen, eta bueno, beste programazio bat egongo da. Baina nik usten dut honena hemen protagonistei, benetako protagonistei, tartea ematea dela, ez da? Hori da, ze gu ona etorri gara, azkeneko momentuan, baina hemen azokan jende asko, zaudete lanean, eta zuei utzi nahi dizuegu oholtza eta protagonismoa, eta eskerrak eman, egiten duzuen lanagatik, hau guztia ez litzatzekelako posible izango, zuek gabe, eta oso pozik gaude, eta oso harro, zuetaz ere, beraz, gonbidatzen zaituztegu, langileak hemen edo Bolondresak ona etortzera, eta hori esan aurretik esango dugu, nik usten dut suspenseak akabatzen zaituztela, ez da? Noiz izango da urrengo Durangoko azoka. Noiz izango te da, izango da, abenduaren 6-tik, amarrera. Ez zenuen espero hori, Ez zenuten espero, hortxe. Bai. Ziongi. Ez genuen esan nahi non izango zen. Non izango den sorpresa bat izango da, Sorpresa. Beraz, hori pizka bat utziko dugu. Txerongo dugu. Beraz, orain gu agurtu esterik. Ez, geratzen zaiguna da agurtzea, eta benetan, protagonistei paso ematea. Benetan, ohore bat izan da, agurra egitea, mil esker, eta hurrengor arte. Mil esker. Eta gora, zuek ona. Inorrek ez du lanik egin edo? Zer pasantzea? Venga!
Ui, ama. Ez jarri urruti, ez jarri urruti. Atzeago, Bueno, txalo. Gea, aplaudidorak. Da, noiz bota berdu hau. Txoin, zier falta dala. Venga. Eta noiz bota bezu hauek. Bueno, estanda. Bueno.